Inazio Uriaren hilketaren eta ondorengo egunetako gertaren arira, Iñaki Errazkin, Leire Lazkano, Xanet Esnaola, Arantxa Izar, Eskurdi Guzin eta Leire Barguren autetxe independentistok zera ere nahi diogu Azpeitiko herriei. Batzuk, gure sentimenduek indargabetu nahi baldin badituzte ere, gure nahi gabe eta tristura benetakuna. Egun latz hauetan, momentu oroz, Inazio Uriaren senide eta lagunek sufritu eta sufritzen ari direna oso presente datu. Gaur, duela astebete bezala, gure lehenengo goraipena Inazio Uriaren senide eta lagunekin dagoela. Doaki hemendik gure dolumin eta elkartasunik beruena. Egun latz hauetan, kondarkeriz jokau eta eskutau egin gehala partaidatu digute zenbaitek. Hoi eta hola. Egunin bertan, gure adierazpen politikoa egin eta zendilei gure jasamina adierazi genio. Egun hauek dolugunek izan dienez, ez duguna izan ikamika politiko eta nahiratikoen gauza gehiago nahazteik. Urte gehiagik die gure herrile, Euskal Herrile, sufrimenduen murgilduta dagoela. Euskal Herrien dagoen zurrunbide bero honek ez garamatza inoa. Eskubide guztiek, norbanako zein kolektiboek, errespetatzea abideratuko duen eszenatoki demokratikoen eraikitzie atzera zinezko lehentasunera guretzako. Lau. Herriek konponbide bilatze eskatzen dugu. Eta ardura politikoa daukagunon zer egin eta lehentasune honek izan behar. Ardura politikoz jokau eta elkarrizketa bidik landuz, Euskal Herrien hitza errespetatzie da ezinbesteko osagaile. Erantzukizune guztiona da, guri baita. Eta bost, azkenik, 2007ko ekainien sinatu genuen gobernu akordio printzipioek garesten ditu. Inoiz apurtu ez dituguna. Ondola, gure esku dago nien, herrien aurrin eta udalien hartutako konpromiso eta ardurak betetzen jarraituko dugu Azpeiti berri baten alde. Hau izan, gaur, adierazin nahi genuen adierazpena.